Bazen behin, peiezenako mutiko bat. Bere familiak ez zuen diru askorik, ondorioz etxetik jotea inbitatu zuen. Zorionez, bere laguna Michelle etxetik jotea erabaki zuen. Pentsatzen zutena Ameriketara joatea diru pixkat lortzea zen. Peio eta Michelle Ameriketara joateko diru pixkat aurreztu zuten. Ameriketako bidean zeudela, konkretuki Frantzian, makurra izeneko lapur bat lapurtzen die. Michelle eta Peio asko haserretzen dira, eta makurraren etxera joaten dira, haien dirua berreskuratzea. Dirua berreskuratzerakoan itsasontzira joan ziren, Santa Catherine konkretuki. Ameriketara iritsiko aldira? Zer abentura biziko dituzte?